Uitziko tunela, mendi azpiko zeharkaldi handia. Ongi etorri Uitziko tunelera. Bere 2630 metroko luzerarekin, ingeniaritza lan handi hau penintsulako bide estuko tunelik luzeena izan zen bere garaian. 20. mendearen hasieran eraiki izana erronka handia izan zen. Tunel honi esker, trenbide zaharrak Larraun eta Leitzaran naranak lotu eta Kantauri eta Mediterraneo itsasoen arteko urbanalerroa gainditu ahal izan zuen. Gaur egun, tunel hau zeharkatzea bide berdeko esperientziarik berezienetako bat da. Urteetan erabili gabe egon ondoren, bera berreskuratzeari esker, txirrindulariek eta mendizaleek argiztatutako pasabide hau zeharka dezakete, trenaren memoria bizirik mantenduz. 2026an, tunelaren ibilbide osoa zolatu zen. Barrualdean, temperatura fresko eta egonkor mantentzen da urte osoan zehar. Horregatik, tunela gurutzatzea gure lurraldeko bi paisaiaren eta bi isurialderen arteko lotura mendiaren barrutik ezagutzeko modu bat ere bada. Segurtasun aholkua. Uitziko tunela egokituta eta argiztatuta dago. Hala ere, zatia oso luzea denez, linterna edo bizikletan argiak eramatea gomendatzen da. Argi indarraren akatsen bat edo ikusgarritasun falta egon daitekeelako. Horrez gain, berokia eramatea gomendatzen da, baita udan ere. Erabilera arauak. Behar bezala edan eta jan. Eguzkitik babestu. Errespetatu pasatzeko lehentasuna. Lehenengo, mendi ibilia. Bigarren, zaldizkoa. Hirugarren, bizikleta. Sortzen duzun zaborra, eraman ezazu. Lotuta eraman ezazu txakurra.